1837ko martxoaren 16an, osteguna, goizeko lauetan Infante Don Sebastian bere armadaren buru jarri zen, 9 batalioi, 2 eskuadroi eta artilleria arineko 4 bateria. Egun sentia, ia odeirik gabeko zerua urratzen ari zen, egun polita iragarriz. Isiltasunean murgilduta gindoa zen, bazirudien soldaduek ulertzen zutela unearen garrantzia. Urnieta parean, kainoika den soinua gogorragoa eta jarraituagoa zen. Soldaduak leher eginda zeuden. Generala, atxedenik gabe gatoz Tolosatik. Ordubeteko atxeden aldia behar dugu gizon eta zaldientzat. Ordu hori ematen badizuet, berandu iritsiko gara. Horrela bada, generala. Jarraitu egingo dugu. Aurrera, Don Carlosengatik. Ordu beteren buruan, Guduzelaira iritsi ginen. Posizio guztiak, baionetako kolpeek hartu genituen, eta aitaren batean, etxaila, armada liberala, atzera bota genuen. Evansen armada liberala atzerantz bildu zen Oriamendiko gotorlekuraino, baina goizeko 5etan Euste Alferrikakoa izango zela ikusita atzera egiteko agindu zuen. Ezin dugu gehiago utzi posizio honetan. Atzera, atzera. Soldaduek talde nahasietan trumilka egin zuten ies norabide guztietan. Soldadu karlistek Jazarri eta Donostiako hiriaren aurrean 100 soldadu liberal hil eta preso hartu zituzten. Heldu horiei errukirik ez britainiarrentzat. Itxasontzi ingelesek kostaldetik hurbil tropa guztiak arrapaladan lehorreratu zituzten eta Donostiako harresien barruan babesten lagundu zioten armada liberalari. Lehorrera nere mutilak, lagun diezaiegun guretarrei. Irira goaz berriz, honik gaude. Arratsaldeko 6etan, Infante Don Sebastianek bi bandoetako hildakoen eta hilzorian zeudenen artean zeharkatu zuen Guduzelaia. Geroago, azken orduan, bere tropa garaileak Hernanin sartu ziren.